Euskaltel Nafarroara iritsiko da datorren urtean. Iruñan eta Antsoainen hasiko da bere telefonia eta telebista zerbitzuak eskaintzen. Hain justu, 78.500 etxetaraino iristea aurreikusten dute bi udalerri horietan bakarrik. Horri esker, 11 telebista ikusteko aukerak nabarmenki handitzen dira. Eta Euskal Herriko itzulia Iruñean hasiko da, astelenean lehen etapan Erro eta... Edatze prozesu horren baitan, 5 urtetako epean beste hainbat zonaldetara zabaltzeko aukera aztertzen ari direla adierazi dute. Sakana, Lizarra, Zizur Nagusi, Eguesibar eta Tuteraraino hain zuzen ere. Udalerri horietan 150.000 etxe gehiagotan izanen da Euskaltel izateko aukera. Eta hortaz, 11 telebista ikustekoa ere bai. Euskaltelek argitara emandako kalkuluen arabera, Nafarroa osoan 30.000 bezero berri inguru bere ganatuko ditu. Eremuaren 120ko estaldura alegia. 2018 urtetik aurrera 11 telebista ikusgai izanen da beraz, Nafarroako eremu zabalagoan. Lortze bidean aurrera pausoak eman dira, baina oraindik urrats asko dago egiteko.